Bueno, egunon berriz, entzuten ari direnentzat eta egunon zuri, Jon. Egunon. Bale, Jon Martin Etxebeste daukagu orain gurekin, eta bere liburua Xabier Lete bertsoli sakonena, bera, hoxe liburu hori aurkeztera dator, tesiaren oihartzuna dela esango nuke, ezta? Lasea. Eta, bueno, oihartzuna egiten dio bai Xabier Leteri berari bertsoli sakonena azpititulu horrekin, ezta? Bueno, aurrera, Xabier, Jon, barkatu. Jon, zeuri betziko dizut artea, ondoen zer horrek esplikatuko duzu eta. Bueno, oihartzuna aipatu duzu eta uste dut oihartzun funtsezkoa izan zela Xabier Leteren bizitzan. Pentsa dezagun gaur egun ere, Xabier, oihartzun baldin bada herri bertsozale bat, eta bertsolari asko ematen dituen herria baldin bada, Xabier Lete jaio eta hasi zen garaia, are eta bertsozaleagoa zela. Adibidez, Uztapide, Endoiako bertsolaria izanagatik oihartzuna ezkondu zen, bertan bizi zen Cosme Lizaso, Michelena ere bertan bizi zen, eta kontatzen du egin zioten elkarrizketatako batean, nola gogoratzen duen bertsolariak etortzen zienean Oiartzungo plazara ze seriotasunez eta ze errespetuz tratatzen ziren bertsolariak. Eta nik uste inpronta hori betirako gelditu zela Xabier Leteren buruan. Egin dudan elkarrizketatako batean, Xabier Amurizari galdetu nion, ezagutuzun, azkenean plazako artistek eta elkar ezagutzen dute, eta ze impresio da, baltzaren lopategiren esan bat ekarrizun, eta esan zuen, arek ura kantaria izan zen, baina benetan berak bertsolaria izan naizun. Eta pixka bat, liburu honetan kontatzen dudana edo erantzuna inun galdera da Xabier Lete bertsolari altzen. Eta bueno, nik trampatia da galdera hori, ze nik baiezkoa nahiko argi daukat, ez? Batez ere ezagutzen baldin badugu Xenpelar edo Txirrita nagusiki bere bertso idatzien kalitateagatik, orduan, Xabier Leteren bertso idatzien kalitateen arabera juzgatu beharko genuke, eta Xabier Leteren bertso idatziak goi mailakoak dira, ez? Esango nuke antologia bat egingo balitz bertso idatziena, bertan sartuko genituzkela Leteren negu hurbilak eta antzeko batzuk, ez? Kanta edo bertso sorta. Edo adibidez teologia, ideologia bertso sorta, ez, nola bere garaiko kronista bihurtu zen, eta, bueno, garai 60ko hamarkadan euskal gizartea oso elizkoia zen, baina aldi berean aizen nazioarteko korrontei begira, eta bertatik edaten ea norantz joan ziteken, eta hor bazeon talka bat, euskaldun tradizional eta euskaldun modernidadezalearen artean, eta bazeon talka bat baitare politikoki askapen borroka batean, elizaren eta komunismoaren artean, ez? Eta Xabier Letek teologia, ideologia bertso sorta, ez? Zeru altuan zegoen jaunak egina zuen mundua, eta kontatzen du nola euskaldun fededun askok fedea alde batera utzi zuen eta debozio berdinarekin besarkatu zuen komunismoa. Eta, bueno, ideologikoki uste dut gaur egunean berriro ere oso modan dagoen talka bat dela, eta aldi berean bertsoen kalitate aldetikan ere, uste dut Txirritaren estiloa asko ikusten dela. Batetik ikusten da, oinen erabileran, plazuak eta kasuak eta Txirritak erabiliko lituzkenak eta izatez erabili zitunak erabiltzen ditu, eta bestetik
txirritak erabiltzen zituen teknika asko ere islaturik ikusten dira bertso sorta hortan. Eta nik makulu nagusi bi hartu ditut, bata Juan Gartzia eta bestea Joserra Gartzia, biak ahozkotasunan aditu eta arituak, eta bada liburu bat txirritaren baratzea izena duna, Juan Gartziarena, eta egia esan bertsolarientzat delizia bat da. Kontatzen du nola txirritak erabiltzen dituen pilaketaren teknika, edo hirukotasunarena, edo errima arrazoi bezala erabiltzearena, eta metodologia bihurtu, eta Xabier Leteren kantak, 40 kanta, aztertzeko erabili nun. Eta kontatu nintzen, txirritak erabiltzen zituen teknika berdinak, edo berdintsuak erabiltzen zitula, ez? Diferentzia batzuk ere badaude. Txirritak adibidez metaforak egiten zituen nagusiki, eta Xabier Letek adibidez konparaketak. Bezala edo gisa edo hitza agertzen zen, eta txirritak kompaktoago edo egiten zituen. Eta, bestetik gustatu, nahi izan nun, Leteren errimak, oinak aztertu, eta kontuatu nintzen, ia kanta guztiak errimatuak ziela. Eta errima horien kalidadeak, desberdinak ziela, ez ziela zehazki bertxotako tradizioarekin bat etortzen, eta beste batzutan beste batzutan bereziki, igual hiru silabakin errimatzeko gusto hori ere bazeukala. Eta metrikoki berriz, baitare bertsolaritzaren eragina, 10-8ko edo 7-6ko metrika hori, ez? Amaren bularra, aurraren negarra, amaren bularra, aurraren janari, aurraren negarra, beti hunkigarri, hori denak, kopla bat edo 8ko txikiak dira, ez? Eta izatez bere kantaren 40tik 30 bueltan edo bertsolaritzarekin zuzenean lotu daude edo behintzat eraginen bat badute. Dudarik gabe bertsolaritzak eragina badu. Eta azkenik esango nuke baita ere, beste norabidean ere aztertu behar dela Xabier Leteren eragina bertsolaritzan. Hartzen baldin badugu azkeneko Bizkaiko finala adibidez, Nerea Ibartzabalek kantatu zuen gustora egingo nuke jardin txiki bat biontzat edo guretzat. Eta hori referentzi zuzena da, ez, jardin bat zuretzat izeneko kantari. Edo Maialen Lujanbio kantatzen dunean Inurrategi Himalaian hiltzeneko bertso antologiko hoietan, karta bat egingo dizut, akaso jasoko dezu. Xabier Leteren, karta bat idatziko dut, norbaitek erantzun dezan. Ikusten da nola, batetik Maialenean doinua ere Xabier Leterena den, eta bestetik nola erreferentzia konpartitu bat ere baden entzulen artean. Eta ez da bakarria kontundentzia bat dula, ideak esan indarra handia dula, baizik eta bertsolariak argi dula, aurrean duen publiko horrek ere ezagutzen dula. Liburua irakurtzeko gogo handia eman diguzu. Nik galdera zehatz bat, behintzat, ulertu dudanagatik, barkatuko diazu, baina ez dut liburua ezagutzen oraindikan, 40 kanta aztertu dituzu, Xabier Leteren, liburuaren funtsa ero da, 40 kantaren azterketa. Eta azterketa hori da, bertsolaritzatik edo bertsolaritzarekin daukan lotura hori, ezta? Hori da, liburuaren funtsa. Ez korpusak badakizue nola mugatu behar dien, hasieran bere obra osoa aztertzera abiatu nintzen, baina justu jakinun Alex Gurrutxagak ere lan beretsua hartua zeukala, gainera kritika genetikoaren bidetik, eta pentsatu nun zerbait zehatzagoa heltzen baldin banun, aportazioa bien artean handiagoa izango zela. Hori da. Osondo. Eta kanta horiek zer dira, bere Xabier Leteren garai guztietakoak ez dira
urte batzuetakoa, baizik eta hasieratik bukaera inokoak edo. Hori da, irizpidea izan zen, Xabier Letek bere izenean atera zitun diskatan, Aha. 40 kanta. Bale, Kanta batzuk egia da, hor ertzean gelditzen dela, Xabier Letek idatzia egizanagatik Lurdesek kantatuak dielako, demagun. Baina, korpusetik kanpoa gelditu dira, bai, Xabier Letek kantatzen zituen beste autoren abestiak, alegia bere autoretza derrigorrezko bihurtut, eta bere diskotan agertu izanak. Beraz, adibidez, Mikel Laboaren zenbait Mikel Laboak edo Benito kantatutako zenbait kanta, kanpoan gelditu dira eta aztertzeko. Alegia, oso ondo. bigarren liburu baterako oraindik materiala polbora guztia erregabe dago. Badago ondiokan. Bai. Bueno, hori interesantia da, jakitea ere, Bai. ederki. Zer eman dizu lan honek, zeuri? Bueno, Edo zerekin abiatu zinean eta nora ekarri zaitu. bai, nik uste ederrena izan dela garai historiko bat ulertzea. Ez nire zailtasun handienetako bat izan da, historian bereziki txarra izan naizelako. Bueno, txarra, ez zait interesatu, pixkat adinean aurrea juna arte, eta ezagutu ala garai historiko hau konturatzen naiz, gaur egun oraindik ere enkistatuta dirauten hainbat gatazka edo zenbait etxaitasun eta garai hartan ereindako gauzak diela edo askatu gabeko korapiloak diela. Eta, bueno, ereki dizkitateak elkarrizketa asko egiteko, hiri gara, hiri ondo, Xabier Leteren arreba Arantxa Letek asko lagundu dit baita ere, eta pertsonalak nola zipristintzen duen artista, eta baita ere politikak eta nola egiten duen. Nola eragin dioten berari, ezta? Bai. Bueno, nik uste dut denbora juntza igula, eta hemen txelaga beharko dugu. Eskerrik asko, Jon, seguru irakurriko dutela liburua, eta nori gomendatuko genioke liburu hau? Bueno, nik uste, Xabier Lete pixka bat gustatzen zailenei, gehiago gustatu dakien laguntza bat dela. Eta bertso zalea den edonori bai gomendatuko niokela, uste dudalako, bertsoak hobeto ulertzen eta interpretatzeko sekretu asko ematen ditula. Bale, behitu, oso ondo. Bi publiko bat ditugu horrez, Xabier Lete zaleak eta bertso zaleak. Oso ondo, eta euskal zaleak, pentsatzen dut, askori bintzat interesatuko zaigu. Eskerrik asko Jon hemen egoteagatik eta segi bigarren liburuarekin, animatu. Oso ondo.